Meatzaldearen iragan historikoa gogorarazteko Bizkaiko Foru Aldundiak meatzarien ohiko etxe bat leheneratu du Sugastietan. Ekimen horren bidez, eskualdeko jarauspen historikoa eta ondare lekukotza eta soziologikoa berreskuratu eta gizarteari meategietan lan egiten zuten familiak bizi ziren etxeak erakutsi nahi zaizkio. Kulturako Foru Diputatuak Miren Josune Aristondok eta Abantoko eta Trapagarango alkateek zahar berritu den eraikina bizitatu dute eta zuzenean egiaztatu dute eraikinaren zahar berrikuntza. Aldundiko ondare zerbitzuko arduradunek meatzarien etxe berriko xehetasunak erakutsi dituzte eta eraikina zegoen egoera narriatutik abiatuta bertan egin diren obrak eta hobekuntzak azaldu dituzte. Bizkaiko Foru Aldundiko ondare arloak zuzendu ditu Bizkaiko iraganeko meatzaritzaren jarauspena den eraikinaren lehen eratzelanak. Meatzarien egurrezko etxe bata, etxe bizitza izateko 19. mendearen amaieran eraikizena. Bertan, 3 familia ere sartzen ziren sukalde bakarra konpartituz.